bere garaian hitzartu plana, herritarrekin eta herritarren laguntzekin bultzatutako plana eta gurasosek jundaneko 3 urte hauetan egin dituen gauza guztiak diru koste importante izan dute. Bere garaian kalkulatu genituen 80.000 euro eta horre egiteko dira. Eta bada denbora bat, hilabete batzuk, nolabait halako inspirazio bat sortu zen gure artean, eta geroztikan, nahiko kreditu ona, eman dugu kutxa hauek, bazter guztieta zabaltzeak, nolabait eman dugu arnaz bat, zor guzti horiei aurre egiteko. Ez bakarrikan dirua dedikan, ze 5.000 kutxa baino gehiago zabaldu dira, eta horrek esan nahi du jende askoren gana iritsi dela baita ere, gu zabaldu nahian gabiltzan mezu hau. Guzti honekin zer esan nahi be, oraindik zorrak baditugula, seguru bat bila kutxa horrezuela, oan gure erronka da hartu bigarren kutxa, nola baina denun artean ditatu indar ditugu, eta zorra hauek, eta orduan, proposamena izan da, denei, diru bat eskatu berrean, gaurko emanaldia ordaintzeko, jarraituko dugu, baina arteko aritik, aldituzten kutxa gehien hartu. Nik uste gaina, gorputzaldi txarrakin, gelditu zeratenak, hau hartzea, ikurtzeno ikustu bat, gorputzaldia mejoratuko zezko. Besteik gabe, ordaindu da daude zorrak eta bakoitzak pixka jarriz da ordainduko ditugu, ez izan du.